Baina, derrepeten niretzat izan zen bide berri bat. Eta Miguelan bizi izan, Santa Barbaran, Santa Barbarako ez etxe baten aetzan etxea. Bajo batzu ziren, bajo hortan han berezan denda bat. Teoriz denda bat zen, baina berez bizi ziren bikote bat eta Andrian ama. Eta orduan ara junginean, Miguelan zegoen, behikin bizitzen eta ni. Etxe txikia. Lau zatitan hartuta gutxi gora bera, zati bat behintzat, bere gela, beste zati bat zukaldea, beste zati erdi bat gure onartzeko personak zalatxo bat bezala, gero bat komunak eta gure gela. Eta gure gelak ez zuen lehiorik kanpora. Gure gela zeukan lehio txiki bat zukaldera. Handik haize hundirik ez da sartzen, da horregatik gure erropa guztik dizundutak gelditzen ziren, handik gutxira. Eta gero guk bizi guztia, etxean egiten genuen bizi guztia, hango familiekin egiten genuen. Eta hori askotan izaten zidaten jesuitak bizitatzea etortzen zirenak. Eta hau zuentzat erretxa alda, hola bizitzea eta nik esaten nien da egiz gainera oso erretxa. Hainbeste eta hainbeste jente gu baino okerro bizi da eta gero gainera jente alrabezkoakin da. Hemen famili simple batekin bizi gara, noizean behin sortzen zaigu formatxon bat, baina bizilik niko lasai. Lehenengo urtetan, nola ez genukan paraukirik, nola ez genukan ezer ez bataio eta ez hileta eta ez ezer egiterik, danak uian egiten genuen. Baina, dana pagatuz. Orduan, esate baterako hileta bat. Santa Barbaran horretetan hiltzen dan bat. Juten ginen gora, eta orduan guk egiten genuen hileta, eta espazun dirurik etxekuak, ezan gauza hundiri, baina espazun dirurik, guk pagatzen genuen, eta orduan izaten zen, guk hileta pagau, guk lana egin, eta kobarau goikuak. Eta den baina, hau, zer da hau? Haiek elizaia indartuta, eta, en fin, gu berriz pobre bizi gira, eta horrela. Hori bakar, azken nian, dan hori liburtan jartzen da, han agertuko da nire pluma, nik hainbeste bataio eta hainbeste hileta eta jarri dut handaude, gauzako liburuetan. Nik firmatutako, firma ez, bakarrik idatzitakoak.